emakunderen sorreratik, erakundea berdintasun politika publikoak diseinatzerakoan beti egonda nazioartera begira. Gure politika publikoen ardatzak alor honetan beti egon dira lerrokatuta, Beijingeko deklaraziotik hasita. Eta honen arrazoia da jakin badakigula berdintasun eza eta honen ondorioz ematen den emakumeen kontrako indarkeria arazo globala dela, unibertsala, mundu guztian ematen dena. Beraz, erantzunak ere, globalak izan behar dira, unibertsalak eta koordinatuak. Arrazoi horrengatik hartzen du zentzu azken urteetan Nazio Batuetako zenbait erakundeekin batera egin dugun lana emakumeak hartatzean kalitate estandar batzuk ezartzeko. Dakizuenez, berdintasun politiketan bi ardatz nagusi bereizten ditugu indarkeriaren arloan lan egiteko. Bata, indarkeriaren prebentzioa da, ezinbestekoa da, indarkeriarik gertatu ez dadin, indarkeriarik gabeko gizarte bat eraikitzeko, eta bestea, indarkeriaren biktima diren emakumen segurtasuna eta arreta hoberena bermatzeko egiten den lana da.